Floren Ahoizekin gaude eta ahozko auzi berri honetara sartu aurretik galdetu nahi diogu gaur fiskaltzaren eskaera egingo den egunean ea ze aldarterekin sartzen diren ahozko saio berri honetara. Gu sartzen gara azken aurretako saio honetara konbentzimendu batekin, eta da eszenatoki bakarra akusazioen erretiratzea dela. Behintzat guk hori da normaltzat edo onargarritzat joko genuken eszenatoki bakarra. Egia esan, duela 12 urte abiatu zen auzi hau, urrian hasi zen bista orala, eta bi gauza gelditu dira oso argi. Bata da, hau guztiz politikoa dela, hemen epaitzen dena militantzia, jarduera politikoa da, eta beraz ezin da inor epaitu beren ideia politikoengatik, eta oso argi gelditu den bigarren gauza da Euskal Jendarteak ez duela halakorik onartzen. Hori aintzat hartuta eta bereziki aintzat hartuta epaiketan zehar akusazioak zei ahul dauden eta ez dagoela inolako sustengurik akusazioan mantentzeko, gu kontemplatzen dugun edo aintzat hartzen dugun eszenatoki bakarra hori da, baino ez gara atzo sortuak eta ikusi beharko da ze gertatzen den, baino edonola ere nabarmena dena da hau epaiketa politikoa izan dela eta erabakia ere politikoa izan dela.